Egunon lagunok, hemen gagoz berriro, larun batak ekaizenterrekin saioan. Badakizue saio hau Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin gauzatzen dugula, bai eta Arrosa irratizariaren laguntzarekin be bai. Bueno, beste barik az gaitezen. Aipatu bezala bagoaz, astearteroko zitari heltzera jarraian ekonomia gaiei eskainiko diegulako tartea, beti bezala ekaizenterreko Adrian Zelaiaren eskutik. Arratsaldeon, Adrian, zer moduz? Arratsaldeon, oso ondo, zer moduzuek? Gu ere ondo eta prest gaurko gaiei heltzeko, eta hasiko gara ondo iruditzen baldin bazaizu, gaurko lehenengo gaiarekin aurrekontuen inguruan hitz egingo dugulako, zehazki, Euskal aurrekontu espansiboen inguruan, konta iguzu zer den eta zer dagoen gai honen inguruan? Bueno, oso gai interesgarria da, ondinoz ditugu zehaztasunak ezagutzen, baina Pedro Azpiazu, ekonomia sailburuak, adierazi dago argi eta garbi, austeritate irizpideak alboratuko direla, datorren urteko aurrekontui begira, eta ja aurrekontu horietan argi eta garbi espantzio bat egongo dela. Orduan, ez da bilatuko defizita jarraitzea, gastuak igongo dago, ez da jaitziko, aurtengoarekin konparatuta, eta argita garbi izan dago sailburuak, orain arteko estrategia guztia, gastuak kontenitzeko sarreen arabera eta zorra murrizten gero eta gehiago, estrategia hori goitik bera aldatzea dihoazela, eta hori aurrekontu espansiboak edatzaileak aurkeztuko direla datorren urtera begira. Hombre, aldaketa kontzeptuala oso importantea da, argi dago, COVID-19 ondorioz sortutako krisiari aurre egiteko estrategia dela, baina kontzeptualki oso garrantzi handiko kontua da. Hainbeste zalantza eta hainbeste eztabaida egonda hilabete hauetan leku guztietan, estatu osoan eta gauden egoeran egonda gastua murriztu behar den, ala ez da murriztu behar, alderantziz, eta argi dago Eusko Jaurlaritzak estrategia argi bat aukeratu dagoela aurrekontu eratzaile ikuspegitik. Eta beraz, murrizketa nabariak ez dira egongo, esan dabe moduan, ez gastu sozialetan, ez osasungaitzarekin lotutako gastuetan, eta gero baita ere sustatuko direla hainbat proiektu estrategiko, transizio energetikoarekin lotutakoak, digitalizazioarekin, eta oso azken hauek logikoa da, oso lotuta egon daitezke datorren urtean Europatik espero diren funtzakin. Laguntza horiek oso kontzeptualki, esparro hauekin oso lotuta daudenez, aurrekontuak neurri handi baten hortik enfokatzea proiektu berrietan eta oso logikoa ematen du. Horixe, aurrekontu edatzaile espansibo hauei dagokiena, egun hauetan ere ateratzen ari direlako, edo gaur behintzat ateratzen ari direlako ere honen inguruko hainbat datu, edo hainbat albiste ere. Baina helduko diegu gaurko bigarren gaiari, Adrian, eta kasu hontan, Espainiako administraziora begira jarriko gara, bertan enpleguaren 20% galdu omen delako, konta iguzu? Bai, bitxia da, datu hauek gutxitan erabiltzen diren, baina UGT sindikatuak eteratako datuen arabera, 10 urteetan Espainiako administrazioan, administrazio zentralean, deialdiak egon dire, 27.500 plaza betetzeko administrazio publikoan, eta ezer gutxi, oso gutxi bete dire, 600 funtzionario gehiago dire, bakarrik, eta oro har, momentu honetan,
€180.000 langile dira administrazio publiko zentralean, eta 30 urte 223.000. Hau da, gutxi gara 18% jaitzi da. Zer da horren atzean, batez be, finantza krisia lehertu zanetik, oso irizpide murriztaileak jarri ziren mai gainean, eta irizpide murriztaile horien arabera batez ere egindana izan da plazak berriztea, ez? Eta orduan jende asko, undan jubilatzen, eta plazak ez dira berriztu, ez dira deitu berriro, ez da. Eta orduan jundira, zuloak sortzen administrazioaren esparru diferentetan. Eta orduan, nik uste dut datu oso handirizgarriak dira, batez be, hor dagolako etengabeko joera ideologikoa bat kritikatzen estatuaren gastua eta funtzionario gehiagideko gula eta bar, eta bezaitik datu hau azken urtetan aurtu diren neurri murriztaileak ez dira ia inon aipatzen. Orduan, jakitea neurri guzti horiek hartu direla eta oro har administrazio publikoa zen bidetik dagoen enfokatuta, nik uste duten kontzeptualki behintzat garrantzi handiko dara. Askotan aipatzen da, bebai hor Espainia mailan, hor eztabaida sutsu bat dago, hainbat esparrutan, batez be, kargu politikoen inguruan dagoen gastua, ez? Kritikatzen. Eta, argi dago, azkenian hori zela modu euskeri bat dela, benetan kontuta hartzen dugu gastu osoa zein da. Eta baita ere, kontuta hartzen dugu kontzeptu hauek. Zenbat diru gutxiago gastatzen ari den, langile kopuruen aldetik hartzea diren neurrien autorikoz. Esan dezakegu, Adrian, joerak ere horrela jarraituko duela eta gero eta murrizten ere joango dela enplegu hau administrazioari dagokionean? Ez dut uste. Zaila da joera hori aldatzea justo momentu honetan. COVID-19 gauza da, Eusko Jaurlaritzak zan duen moduan gastua ez murriztean, eta beste gauza da, politikak goitu iberaldatu beharko dirateke, orain jarrera espansibo bat hartzeko, ez langile kopururen aldetik. Baina hori gertatu beharko da lehenago ala beranduago, hainbat administrazioaren hainbat esparrutan gutxunen nabariak sortu dira, administrazio orokorrean, eta baita ere, erkidego autonomo askotan, eta ikusi dugu, adibidez, COVID-19 ondorioz, hainbat arazo egon dala, zuzen langile faltagatik hainbat lekuta. Hori da neurri handi baten hori, 2008tik aurrera, administrazioaren hainbat esparrutan hartutako neurri horien ondorioz. Orduan, joera hori, teorian, aldatu behar zen, egoera oberuntz junezkero, junda oberuntz, baina 2-3 urte, eta gero berriro etorri da beste krisialde bat orduan. Zurazki aurten, urrengo urtean, ez da bezorrelako neurririk hartuko, baina horren ostean bai hartuko bezala, seguro. Horrelaxe oraingoz kontuak eta COVID-19 aipatu duzu, Adrian, beraz aprobetxatuko dugu ere urrengo gaiarekin lotzeko, pandemiaren eragin edo pandemiarekin loturiko gaia delako, eta kasu hontan estatuak 1,4 milioi langileren nomina ordaintzen jarraitzen duelako pandemiaren testuinguru hontan, ez da, konta iguzu? Bai, aurreko saioetan gogoratzen da zarien, pare bat alde aipatu dugu nola erteetan, ondino 700.000 langile geratzen dire. Eta zeikezken dauden horren inguruan. Baina, zifra horiek kontestuan kokatzeko datu hauek interesgarriak izan dituzte. Abiapunto moduan, COVID-19 krisiaren momenturiko gorrenean, estatua heldu zan 7 milioi nomina ordaintzera. COVID-19 ondorioz, momenturiko gorrenean. Eta, ikaragarria da, baina hori Laster, konfinamiento amaitu eta Laster juntzan hasi zan murrizten, eta momentu honetan oro har, ministerioak hartu atera dituen datuen arabera, oro har
1,4 milioi nomina ordaintzen ari dira. COVID-19 ondorioz. Hoien erdiak esan gendu modua, 700.000, erteen barne daudenak ondino, ez? Gero, 330.000, langabezian, langabetuak, hau da, despidoen ondoriozko langabetuak, hau da, despedidoak izan dire COVID-19 ondorioz. Eta dagoz erten, dagoz kalea, dagoz langabezian. Eta gero, hortik aparte, 150.000 autonomoa direna, erten antzeko neurriak hartu direnak ebekin, ez? Horiek, ikuspegimento ekonomiko batetik, konparatu dituzke 700.000 erten dauden 700.000 langile horiekin. 700.000 langile erten, 150.000 autonomo, 330.000 despedidoak, kaleratuak, eta baja laboralean, gaixotasunagatik, COVID-19 ondoriozko bajan, daude 150.000. Hoi dira gutxi gora bera, momentu honetan dauden zifrak. Esan gendu moduan, hemen kaleratuta bak denak, kalean dagoz, baina arriskurikin garrantzitsuena ikusten ari da, 700.000, ondino ertetan, 700.000 horiek, eta jakina laguntzekin dauden autonomo horiek. Dauden laguntzak, prozesu de aktibidez, jardura maitxagatik. Oda, ertekin konparatu daiten laguntzak izan. Orduan, horiek guztiak, gauza ez badire berreskuratzen, mendik urtarrila arte, horiek prinsipioz kalera junko lirateke. Orduan, hori da, esan gendu moduan, oraingo gobernu guztien, eta konkretuki Espainian gobernoren keskarik funtsezkoena, esparru hauetan. Hemendik urte amaitu arte, zifraiek geizten doia zen, eta onargarriak bihurtzen dira nolabait, erten neurri berezi horiek amaiten direnean. Hori da, funtsezko erronka. Datu argigarriak orain dagoen lan merkatuko ere panorama ezagutzeko pandemiaren eraginez eta ondorioengatik orain dauden zenbaki horiek ezagutzeko esandakoa erten inguruan ere behin baino gehiagotan hitz egin dugulako zurekin eta gehiagotan ere seguruenik aurrerago hitz egin beharko dugulako. Oraingoz horiexek dira datuak eta testu inguruan jartzeko eta hobeto ulertzeko argigarriak aipatzen zenuen bezala. Adrian, honekin bai amaituko dugu, azken gai honekin amaituko dugu gaurko kolaborazioa. Gure aldetik eskerrak ematea, beti bezala ekonomiarekin loturiko hainbeste kontu ekartzeagatik zebrabidera, eta datorren astean hitz egingo dugu asteartean berriro ere, beraz ondo ibili bitartean. Eskerrik asko eta hurrengora arte, Adrian. Oso Maialen, eskerrik asko zuei. Ondo segi, bai, agur. Bat. Gogora dezagun testu inguru honetan, itxura guztien arabera, Europak eta Estatu Batuek kontrolatzen dituen finantza oligarkiak suntsipen sortzailerako prozesu estrategiko baten aldeko apustua egin duela. 2. Estrategia horren parte gisa aipatu den eremuetako bat energia politika da, eta, zehazki, energia berriztagarrien arloa. 3. Ekai zenterreko irakurleek badakitenez, egungo energia politiken fenomenorik deigarrienetako bat da hauxe. Energia iturri eraginkorragoen alde egin gabe, eraginkortasun txikiagokoak diren iturrien alde egiten duen energia iraultza batean murgilduta gaude. Gizateriaren historian lehen aldiz eta aurreko energia iraultzetan betidanik gertatu denaren aurka. Lehen aldiz, ingurumen arrazoiak dira, eta ez eraginkortasun energetikoa, mendebaldeak euro eta, oro har, munduak euro nahi den iraultza energetikoa abian jartzera daramatenak. 4. Komunikabideek energia berriztagarrien abantailak baizik ez azaltzeko joera badute ere, abantaila horiek ingurumenaren eremuan kokatzen dira soilik.
Izan ere, ia ez zaigu informaziorik ematen energia horiek energia fosilak baino askoz ere eraginkortasun txikiagokoak izatearen errealitateari buruz. Garapen ekonomikoari eusteko duten gaitasuna nabarmen txikiagoa da, eta, beraz, horiek ezartzeko zuhurtzia ezinbesteko baldintza izan beharko litzateke. 5. Hala ere, Europako gobernuek energia berriztagarriak modu oldarkorrean bultzatzearen alde egiten dute behin eta berriz, horietarako batzuetan ezinezkoak eta beste batzuetan ekonomikoki suizidak diren kuotak proposatuz. 6. Itxuraz, energia berriztagarriak neurriz kanpo bultzatzeko estrategia bat dator suntsipen sortzailerako egungo politikekin. Bai ekonomia osoan duen eragin suntsitzaileagatik, bai oligarkia korporatiboko sektore garrantzitsuentzat dituen abantaila nabariengatik. 7. Alde batetik, politika oldarkor horiek oso errentagarriak dira sektore korporatibo batzuentzat, jarduera sektore hauetan inbertitzetik etekin handiak lortuko dituztenak. Sektore horien errentagarritasuna ez da bermatuko erabilitako energia iturri berrien eraginkortasunagatik, baizik eta proiektu horiek finantzatzeko erabiliko diren baliabide publiko handiengatik. 8. Bestalde, energia fosilak erabiltzeko gero eta muga handiagoak izateak eta eraginkortasun gutxiagoko energia iturri horiek indarrez ezartzeak errotik murriztuko dute Europako ekonomiak garatzeko duen gaitasuna. Etengabeko gainbeheraren, inbertsio produktibo ezaren eta aurrerapen teknologikoa moteltzearen prozesuaren barruan dagoen Europako ekonomia. 9. Fusio nuklearra bezalako energia iturri eraginkor eta garbiak merkaturatzea lortzen ez dugun bitartean, egungo energia berriztagarriak beste aukera bat bezala mantendu eta garatu beharreko sektorea dira. Modu azkar eta artifizialean energia iturri nagusi bihurtzen saiatzea suizida da, sektoreko korporazio handientzat oso errentagarria bada ere. Suizidio hori ezin hobeto egokitzen zaio Europako ekonomiaren suntsiketa sortzailearen egungo estrategia korporatiboari. Bueno, bagoaz, 5:04 gutxi ematear dauden hontan, aste arteroko zitari heltzera esan dugun bezala, ekonomia gaiak izango ditugu izpide, beti bezala, Ekai Zenterreko Adrian Zelaiaren eskutik. Arratsaldeon, Adrian, zer moduz? Arratsaldeon, oso ondo, eskerrik asko. Bueno, Adrian, pres gaude gaurko gaiekin hasteko, beraz lehenengoari helduko dio gondoritzen baldin bazaizu, hain zuzen ere diru sarrera fiskalen inguruan hitz egingo dugulako, edo beto esan da, hauen erorketaren inguruan, konta iguzu zer dakarzun? Bai, hori ze. Euskal Finantzen Kontseilua, batu behar da egunotan, eta bertan aldundien artean eta jaurlaritzarekin batera, hor konpartitzen diren, konpartitzen da informazioa eta irizpideak diru bilketaren inguruan, zergen bilketaren inguruan, eta datorren urte amaiera begira alde batetik, eta bazaetik datorren urtera begira dauden aurreikuspenen inguruan. Hori urteroko bilera da, bilera formala da, eta, referentzia interesgarria izango da jakiteko zehatz-mehatz zelan dauden kokatuta gure foro ogasunak, eta gure administrazio publikoak, COVID-19 pandemiaren ondorio zertatutako krisiaren aurrean. Baina, daukogun informazioaren arabera, badakigu urte hau, jakina oso berezia izango dela. Beste urtetan, hazkunde prozesu baten, aurreko krisia amaituta eta 3-4 urte dugu, hazkunde jarraiarekin, eta zergen bilketaren prozesua baita ere gero eta emankorrago izan da, eta aurten dana
joera hori apurtu inda oso modu nabaria. Momentu honetan, aurrekusten ari gana, dauden ezagutzen diren fizitren bera, erkidego autonomoan, diru bilketa aurrekusten ari da, eneko 15 jauziera izatea. Barne produktu gordinan eneko 10, eta diru bilketa eneko 15 jauztia. Horrekin batera, alde batetik horreko zerga bilketa jaizten dela, eta bestetik egoera txarrean dauden enpresen aldeko laguntzetan bai atzeratzen direla zarrak. Eta hori be eraginareko diru bilketan, eta gehien bat horren ondorioz aurten bildu beharko ziren hainbat zerga ez dira bilduko aurten bilduko dira datorren urtean. Alden neurrian jakina. Baina, oro har, euneko 15 horrekin, diru zerga bilketaren jautsiera izan leke 2.300 milioikoa. Eta jaurlaritzan, horren euneko 70 edo, bestea da Foru Aldundiak, baina jaurlaritzan, diru bilketa jauziko, edo zerga bilketa, edo sarreren, kopurua jauziko litzake 1.600 milioita. Horien aurre egiteko, behan badekogu Pedro Azpiezuren esaerak edo baieztapen argiak esanez ez direla mosketak egingo. Eta batez be, zorraren bidetik jarraituko da, eta, aprobetxatuko da, azken urteetan euskal finantzen egoera hobetu dala, eta hori aprobetxatu dala zorra jeizteko, orain zorra handiagotzeko, oraingo behin-behineko arazoi aurreteko. Ikusiko dugu, zer gertatzen den datorren urtean, ze prinsipioz aurrekuspenen urtean, hauten euneko 10 inguruko jaitzira aurrekusten bada, jaularitzak aurrekusi dago datorren urterako euneko 8 ia euneko 9 igoera. Orduan, rekuperazio oso bizkorra izango litzake hori, baina holan izan da, datorren urteko panorama guztiz oso diferentia izango litzake, eta hori gertatzen bada, bai egungo ginekela, Euskal Herriain kasuan behintzat, behin-behineko finantza krisi baten aurrean. Ia horrela da. Ikusi beharko da, aurreikuspenak oraintxe botatako hoiek, baina, oraingoz ezin gehiago aurreratu, ezin gehiago jakin, ikusi beharko da datorren urtean, igoera jeitsiera edo zer datorren ere. Adrian, aipatu dugu, behin baino gehiagotan hitz egiten dugu ere, COVID-19ak sortutako egoeraren inguruan, eta honek izan dituen eraginen inguruan, kolaborazio hontan, eta kasu hontan, datorren gaian, Iberdrolari begira jarriko gara, plantillaren murrizketa egingo dela adirazi dutelako, horixe aurreikusten baita, konta iguzu? Bai, oso albiste kezkagarri izan da, eta ez dakigu zen puntorainoko fidegarritasuna dekon. Baina Iberdrolak esan dau bere asmoa dela horar plantilla, langile kopurua estatu osoan, euneko 15 murriztea. Eta hori izango litzake, Espainiako 9.000 langile dire, 1.000 eta izango litzake murriztean 1.200 lanpostu. Hori izan da lehenengo albistea, eta gaudenok geratu gira, oso kezkatuta. Baina honen ondorioak diferentik izan dire segun zertaz hitz egiten ari da. Gero, beste albiste baten, izan da ziur asko, ez da izango bateko murrizketa, baizik eta urte batzuetan gauzatzekoa. Eta bestadetik hori sindikatuekin hasi behar direla negoziatzen. Oan gertatu lehike jaitziera edo murrizketa txikiago izatea. Baina hemen balago faktorera oso importantea dela guretzat. Arkigu Iberdrolak indarra handia dekola eta presentzia handia dekola Euskal Herrian. Eta orduan kontua da, eta hori ez dakigu ondino,
zein puntoraino murrizketa horiek eragingo daben bulego zentraletan edo sarean, Iberdrolaren sarean, eta sarean lan egiten duten langileak estatu osoan sakabonatuta dago, erkidego autonomo askotan, baina zentrala Euskal Herrian dago, eta zentralarekin lotutako beste enpresa txiki asko baita ere Euskal Herrian dago. Orduan, murrizketa horiek, neurri adierazgarri batean, zentralien egiten badabe, hori izango litzaken beste kolpe eder bat gure egitura enpresarialean, eta zeia horiek dira balio erantzi handiko lanpostuak. Eta hori arrisku oso handia izango litzateke beste arrisku bat, gure ekonomiarentzat. Badakigu horretan zer gertatu da, baina hainbat sektoretan, aeronautikan, matrizerian, eta bar, lehen mailako enpresak izan dira, edo itxi behar izan dabe, edo murrizketa larriak egin izan dabe, edo egarri dabe bai. Eta orduan, gure egitura empresariala, gure egitura industriala, kolokan geratzen ari da, neurri guzti horiekin. Eta Iberdrolarena izan leke beste arazo larri bat gure egitura horretan, konfirmatzen bada, ez dala kaltetuta gertatzen edo murrizketa horiekin ez dala kaltetuta gertatzen sarea, baizik eta nolabait egitura bulego zentralak eta bulego zentralekin lotutako enpresa sarea. Orduan, kalte soziala, ere, ondorio enpresarialak eta egitura enpresarialak dituzten ondorioak oso diferenteak izango dira, hor sarean egiten badire murrizketa horiek, edo bulego zentralean. Hortxe murrizketa hoiek aipatu direnak, esaten zenuen zentralean edo sarean izateak ere ezberdin eragingo lukeela ere bai hemen edo bai estatu mailan 15% murrizketak aurre ikusten direla, eta ez soilik Iberdrolan, baizik eta aipatzen zenuen ere Euskal Herrian ere hainbat sektoretan gertatzen ari dela berdina. Adrian, jarraituko dugu azkeneko gaiarekin, eta kasu hontan turismora goaz, turismoaren krisiaren inguruan hitz egingo dugulako, eta hori gurera, Euskal Herrira ere ekarriz, ezta? Bai, bitxia bada ere, hori turismoaren jarduren inguruan dago azken urteetan nolabiteko mitifikazio positiboa, ezta. Eta askotan aipatu dugu, adibidez, gurea bezalako egitura ekonomiko aurreratu baten, zein puntoraino turismoa sustatzea kaltegarria izan daiteke, eta nolabait mitifikazio horredi aurregin nahian. Baina mitifikazio horren beste ondorio bat izaten ari da aurten, oso bitxia da, baina zein puntoraino azpimarratzen da herrialde turistikoetan gertatzen ari den kaltea COVID-19 ondorioz. Gertatzen da Espainia, Italia, eta bar, eta eragin zuzena zehalbidezko kaltea industria hornitzailetan, eta bar. Baina ez da esaten, eta hori da benetan bitxia, turismo azkenian ez da oroar ezer berria, ezer gehiago produzistea. Turismoa da, praktikan konsumo gaitasuna herrialde batetik bestera mugitzea. Orduan, herrialde bateko hiritarrak, langileak herrialdean bertan konsumitu barik, badoioz beste lekura konsumitzera. Hori da ere turismoaren eragin ekonomikoa. Baina, klaro, erruzen zer gertatzen da horren ondorioz, COVID-19 ondorioz gertatutakoan, herrialde turistikoa sortzen dan arazoa, benetako onurak dire jatorrizko herrialdetan. Eta bitxia da inonez entzutea. Hau da, zaren bago, Espainia edo Italia basalako herrialde turistikoetan, barne produktu gordina, egon diren arazoen gatik, arazo turistikoen gatik, igual barne produktu gordina jauziko dala 10%, igual horren ondorioz, herrialde ez turistikoetan, turistikoak ez direnak, adibidez Alemanian,
neurri batean betaina handian, eta igual barne produktu gordinaren eragina positiboa da 3% edo 4%. Orduan, eta azkenean, erdode turistiko kaltzen da bena, beste batzuk erabazten da. Jatorrizko herrialdeak. Zergatik, gitarrak bertan konsumitzen da belako, normalean konsumitzen ez da bena. Orduan, oso eragin automatikoa da. Bueno, eta kasu horretan, topatzen gara, Euskal Herrian. Euskal Herrian, turismoaren balantzea oso negatiboa da, eta orduan, horren ondorioz, zer interpretatu behar dugu, ikusiko dugu, lehen esan dugu, jaularitzen aurreikusten ari dela, barne produktu gordina 10% jautziko dela Euskal Herrian. Horrek esan nahi dau, turismoaren eraginagatik ez balitz, ziurazko 10% hori 13% edo 14% izango litzateke. Orduan, abantaila bat, ekonomiko bat izan dalako guretzat, gure herritarrak gutxiago mugitzea eta oporretan gutxiago mugitzea beste leku batzuetara. Bertan geratu dire, bertan konsumitu dabe, eta hori barne produktu gordinean gure erosketak eta azkenean gure produktuak erosten eta gure zerbitzuak erosia bezalako horren ondorioz. Ez da egunean horrela funtzionatzen, baina neurri handi batean bai. Eta, hori behintzat kontutan hartzea eta azpin hartzea importantea dela. Ikusteko turismoaren hartzean zer dagoen. Hori esan dugun moduan, eskenean dela erosteko gaitasuna, konsumo gaitasuna, herrialde batetik bestera mugitzea, ez dela besterik. Eta kasu hontan esaten zenuen bezala, begiratu behar da, ez? Orokortasun horretatik aparte atzean dagoen guzti hori, kasu hontan gurean Euskal Herrian datuek ere horrelaxe ematen duela mugitzen direla eta kontsumo hori hemen geratu izanak ere barne produktu gordinaren jaitsiera hori gutxiagotu egin duela, ez? Aipatzen zenuen. Claro. Hau ez da matematika bat ez gure kasuan, herrialde txikiagaren txiki bat dalako Euskal Herrian, orduan, ikusi beharko genduke, eta hori ez dakigu Euskal Mazina hori, kanpora, oporretan joan ez direnak zer egin da bendiru horrek. Zen punturaino horreztu dabe, zen punturaino konsumitu dabe beste gauza batzuetan, badakigu behintzat komerzioaren aldeetik eta gure komerzioetan eta erosia bezala. Batzuk igual barne turismo egin dabe, beste batzuk erosketa horien parte bat, hori ez da gertatzen maila handi batean, adibidez aipatu dugun Alemanian edo Sumatuan, herrialde handiak direlako, baina gure kasuan erosketen parte handi bat kanpoko produktua dire, bai. Orduan, ez da aipatu dugun eragin positibo hori, ez da matematiko, ez da eguneko unian gertatzen, baina neurre handi baten bai. Azken gai honekin, azken kontu honekin, turismoaren inguruko honekin amaituko dugu gaurko kolaborazio hau. Eskerrik asko, Adrian Zelaia Ekaitza Enterreti, beti bezala hainbeste gai gurera ere, zebrabidera hurbiltzeagatik, hainbeste, hausnarketa eta gako interesgarri ekonomiaren bueltakoak hobeto ulertzeko. Beraz, esandakoa, eskerrik asko, eta datorren aste artean berriro ere hitz egingo dugulako. Agora, Adrian, hurrengora arte. Oso, maialen. Ondo segi. Bai, agur. Bat. Beti pentsatzen dugu gure buruzagi politiko eta ekonomikoek euro eraginkortasun handiagoarekin edo txikiagoarekin euro garapen ekonomikoa bultzatu nahi dutela. Hala ere, ikusi dugu, itxura guztien arabera, mendebaldea kontrolatzen duen oligarkiak gero eta modu argiagoan bultzatzen duela geldotze edo ondoratze ekonomikoa eragin edo erraztean oinarritutako suntsipen sortzailea delako estrategia. Estrategia horrek, prozesua kontrolatzen duten enpresa handiei merkatu kuota zabalagoak lortzeko aukera ematen die, eta, beraz, botere eta etekin gehiago lortzeko aukera ere. 2. Hasiera batean,
politika horrek ez zuen zerikusirik 2008an finantza krisia hasi zen arte Euskal Herrian aplikatzen zirenekin. Aitzitik, 3 hamarkadatan, gure lurraldeak ahalegin handiak egin zituen industria, inbertsio produktiboa eta aurrerapen teknologikoa sustatzeko. 3. Hala ere, harrigarria bada ere, dena aldatu zen krisia hasi zenetik. Lehen urteetan, joera aldaketa ilundu egin zen nolabait krisiak ekonomia. Eta aurrekontu politiketan izan zuen eraginagatik. Baina berehala argi geratu zen euskal politika ekonomikoak 180 graduko bira izan zuela. 4. Industrialismotik neoliberalismorako trantsizio gisa interpretatu den aldaketa harrigarri hori, Europan inposatzen ari diren suntsipen sortzailerako estrategietan pixkanaka sartzen ari dela dirudi. 5. Datu makroekonomikoek, berez, norabide hori erakusten dute. Industria jardueraren beherakadak, inbertsio produktiboaren beherakadak, ikerketa eta garapenaren gastuaren jaitsierak, balio erantzi txikiko jardueren sustapenak, horrek guztiak adierazten du herri honen norabidea ez dela aurrerabiderantz zuzentzen, baizik eta geldialdi edo gainbehera ekonomikorantz. 6. Are esanguratsuagoa da datu hoien aurrean gure hedabideen eta gure arduradun politiko eta ekonomikoen itxurazko axolagabekeria. Datu hoiek ez dira ez aipatzen, ez eta eztabaidatzen ere. Eta, salbuespenak salbu, ez gobernuetan eta ez oposizioan. 7. Zergatik daude gure hedabideak eta agintariak hain lasai ageriko gainbehera ekonomiko honekin? Jakina, horretarako azalpen bat suntsiketa sortzailearen estrategiekin bat etortzea litzateke. 8. Egia esan, 2008 gidoia 2020 urteetako testu inguru ideologikoa eta kontzeptuala norabide horretatik doala dirudi. Batetik, muturreko liberalismorantz jo dugu. Gobernuek ezin dute enpresa jardueretan inbertitu esatera ere heldu zen gure arduradun bat eta politika ekonomikoan zabaldu den pasibotasuna deigarria da benetan. 9. Bestalde, elite korporatiboaren suntsipen sortzailearen politikak babesten ari diren funtsezko kontzeptuekiko obsesio mediatikoa eta politikoa ere deigarria da. Energia berriztagarrien bultzada neurrigabea, jasangarritasunaren interpretazio demagogikoarekiko obsesioa edo COVID gidoia bat 9 pandemiaren aurrean aplikatutako politikek sortutako ondoratze ekonomikoarekiko itxurazko axolagabekeria. Demografia ondoratzearen aurreko axolagabekeria deigarria aipatu gabe. 10. Horrek guztiak erakusten digu, itxuraz, oso gustura sentitzen garela elite korporatiboak bultzatutako suntsiketa sortzailea testu inguru kontzeptual / ideologikoan. Gero eta interes txikiagoa zientziari, teknologiari, industriari eta ekoizpen jarduerari buruz, eta gero eta obsesio handiagoa iraunkorra deitzen diogun desazkundeari buruz. 11. Horrela, badirudi testu inguru ideologiko / kontzeptualak eta gure ekonomiak 2008az geroztik izan duen bilakaerari buruzko datu estatistikoek norabide berean egiten dutela aurrera. Horri energia enpresa handiek Euskal Herrian duten pisu politikoa gehitu diezaiokegu. Hala ere, estrategia horietan inplikatzeko borondate argia modu zuzenagoan eta pertsonalagoan arduradun zehatzei egozteko datuak falta zaizkigu oraingoz.
Bueno, bagoaz esaten genuen bezala, astearteroko zitari heltzera, ekonomia gaiei eskainiko dizkiegulako datozen minutuak beti bezala, Ekai Zenterreko Adrian Zelaiaren eskutik, telefonaren bestaldean dagoeneko prest. Arratsaldeon, Adrian, zer moduz? Arratsaldeon, oso ondo. Bueno, Adrian, basiko gara gaur dakarzun lehenengo gaitik, eta, hitzegin izan dugu, honen, langabeziaren edo langabezian geratuko diren langileen inguruan, erteen inguruan eta bestelakoen inguruan, baina kasu hontan, urtea maiera aurretik langabezian geratuko diren langileen inguruan hitzegingo diguzu, ezta? Konta iguzu zer dakarzun? Bai, aurrikusten batzuk zehazten ari dira. Aurreko saioetan hitz egin dugu ertei buruz. Ertei dira laguntza batzen, erteak mantentzeko dauden laguntza bereziak, printzipioz urtaria maiera arte luzatu direla, eta ez badagola gobernaletik etza jarraitzeko asmo bat. Baina, naiz eta erte dinamika hori mantendu, baina badagoz enpresa asko, ez trebala, horren beste denpora aguantatzeko aukera ez da bela izango. Eta konkretuki azarotik aurrera, hasiko direla langile asko kaleratzen. Konkretuki dira, erteen hasieran, enpresa dinamika horietan sartu ziren enpresak, konpromiso bat hartu zuten langileak mantentzeko 6 hilabetez. Behintzat 6 hilabetez. Baina 6 hilabete horiek amaituta, aurrikusten ari da enpresa asko, nahiz eta gobernaren laguntza hori mantendu, hasiko direla langileak kaleratzen. Eta orduan, horre estatu osoan, aurrikusten ari da, behar bada 200.000 edo 300.000 langile kaleratuak izango dira. Horre kontutan hartu gabe, hori autonomoen den kasua. Autonomoen kasuan antzeko zehazak gertatu lehikela. Baina, oroar 300.000 inguru langile gertatu lehikez kalera, arrazoi horrengatik konkretuki, azaron hasieratik abendua amaitu arte, gutxi gara. Hori da egiten ari den aurrikuspena. Ogora ezagun oroar 1.200.000 langile, dagozala mantentzen ari direla, laguntza publikoi esker aurreko saioetan izan getu moduan. Baina, horietatik aurrikuspen hau egiten ari da ja urrengo hilabetera begira. Dena, Adrian? Horrelako zehozer espero behartzan, badakigu egoera oso horra izan dela, barne produktu gordina, azkenian 1,13 jaitziko dala, hori aurrikusten ari da Espainiako estatuarentzat, eta horren ondorioz gertatu behar da ondamendi soziala modu baten edo bestean, laguntza batzuk edo besteak izan da, eta Europatik laguntza batzuk edo beste batzuk etorrita, ondamendia nabarria izango da. Adrian, hitzegin izan dugunean erteen inguruan eta aurreikuspenak ere ezin zitezkeen denbora luzera egin aipatzen zenigulako ez, luzapenak egiten ari zirela baita ere, ezin zela jakin ere noiz arte luzatuko zuten, kasu hontan erteak alde batera utzita, baina langabeziari begira, oso denbora gutxian aurreikusi da gainera kopuru handiko langabezia etorriko dela, edo esandakoa, 200.000 langile kaleratzea edo langabezian geratzea, eta datorren hilabetean izateko aurreikuspena egotea, oso tarte gutxian eta oso kopuru handia da, ez? Bai, eta hori oso lotuta dago, aipatu egunarekin, ez da konkretuki enpresa bakoitzean zein momentuetan sortzen diren arazoak, eta jaso diren laguntza horiek, erteak mantentzeko laguntzak, baldintzatzea bat eukidabela, eta orduan enpresa asko artifizialki mantentzen ari dira egoera hori ziurazko, kompromiso hori hartu zutelako. Hori da aurrikusten ari dana. Kompromiso hori orain amaitzen da, eta aurrikusten ari da 200.000, 300.000 langile junizke laikezela kalera urrengo hilabetean, urrengo 2 hilabetetan. Azaron eta
eta benduan konkretuki. Eta galdetu nahi nizun gaiz aldatu aurretik ere, zein eragin izango duen denbora etorkizun hurbilera begira, ez? Denbora laburrean zein eragin izango duen hainbesterako langabezia egoteak edo oraingo kaleratze guzti hauek gertatzeak? A ber, lehenago, ez dakigu hau dena zehazte oso zaila da, badakigulako, eskenin horren jatorrian dagoela pandemiari aurre egiteko politika, hartu diren neurria. Eta horrein badakigu zelako nahazmen daukogun horren aurre. Horreingo bigarren olatuarekin, konfinamentu egungo bilen ez dira egingo, noiz, nola, eta nun, ez? Eta horren arabera, gauzak bide batetik edo bestetik joango dira argietan. Baina egoera ez dela konpondu argitan. Hau da, ez gara jarri gauzak nolabait berrizteko moduan, eta segun ze neurria hartzen diren hilabete horietan, eguneko barne produktu gordina jaitzik gaman eguneko 13 hori, bihurtu lehitu eguneko 15 edo eguneko 10. Claro, jendeak kaleratzea epe laburrera, ondorio zuzenak ditu konsumoan, adibidez. Hau da, barne konsumoan eta horrek egiten dau, azkenian barne produktu gordina. Persona horiek naiz eta langabezi dako prestazio euki, kalian egon baina langabezi prestazio euki, baina azten dira askoz gutxiago gastatzen, badezpada. Batzuk rekursu gutxiago dituztelako, eta bestaetik beldur handiago nakielako jakina. Eta orduan konsumoa horren eragiten dau, konsuma jaistean, eta horrek aldi berean ekonomiaren ibilbidea. Orduan, ikusko dugu haber zer gertatzen den urrengo astetan, urrengo bi hilabetetan bigarren olatu honekin. Eta konfinamendu ez azkenean hau dana gertatu da konfinamendu denen ondorioz, batez ere. Espainian bi faktore dago, konfinamenduak eta zetik turismoa. Hori behin eta berriz aipatu dugu, eta hori dago dututa horren beste hemen hartzen diren neurriekin modu zuzenean, eta beste herrialdetan hartzen diren neurriekin, eta Espainiari buruz proiektatzen den irudiarekin jakina. Zer esan emango du, seguruenik gai honek ere mendik aurrera baita ere, beraz, eukiko dugu aukera gehiago sakontzeko, eta, albiste gehiago, nobedade gehiago dauden einean ere, gurera ekartzeko zure eskutik. Orain bai, Adrian, helduko diogu gaurko bigarren gaiari, eta kasu honetan, Estatu Batuetara joko dugu, Googleen aurkako salaketaren berri emango diguzulako, eta, horratzean dagoenaren inguruan hitz egingo dugulako, ezta? Interesgarria da, estatutuak sartu dela edo hasi dela epaiketa prozesu bat, Estatu gobernua Googleen aurka, merkatuaren gehiagikeriengatik, abuso de merkadogatik. Eta, gaia oso interesgarria da eta oso sakona ikuspegi diferentetik. Ikuspegi ekonomikotik, baina kasu honetan ikuspegi ekonomiko eta ikuspegi politikoa oso hartuta dago. Gogorra ezagun zer gertatzen den Google eta enpresa teknologiko hauekin. Alde batetik internet sortu zanean, pentsatu zen, eta neurri batean ona izan da. Internet tresna bat izan behar zala, betiko edabideen monopolio edo oligopolio mediatiko apurtzeko tresna bat, oligopolio informatibo. Eta internetek neurri handi baten apurtu duela dinamika informatibo. Baina hain zuzen horrezgatik hasi zen neurri politikoak, ez bakarrik ekonomika, neurri politikoak hartzen hainbat lekutan, Estatu Batuetan batez ere, informazio flujoiek kontrolatzeko. Eta gero jakin dugu, hasieran proiektu empresarial huts moduan agertzen zirenak, Yahoo, Facebook, Google eta horien atzean proiektu politikoak eta proiektu inteligentzia politikoak zirela. Eta horregon ziren, CIA, NASA eta dirua inbertitzen proiektu erraldoioiek sortzeko eta finantziatzeko eta
oligopolio euren eskutan, geratu behar esan oligopolio baten menpe, nolabait alden neurrian interneten bidezko informazio flujo hori kontrolatzeko. Eta neurri baten kontrolatu da. Zinean sare sozialak geratu dira oso esku gutxi baten menpe. Horreko Facebook, Twitter, Google, hiru lau eskuetan. Horre ikusten ari gara, alde batetik horren arriskua, susmatzen zan, horre zeuden informazio flujoak arriskutsuak zirela, baina esken urteotan hori gauzatu da, behin eta berriz, gero eta nabariago izan diren zentsuraren neurriak. Hasi dira, euren atseginak ez diren iritziak zentsuratzen, gero eta lotzak gutxiagoerekin. Bai YouTubeen, Facebooken, Twitterren, hori jakina oso arriskutsua da askatasun demokratikoentzat, baina, nahi dara, lehengo oligopolioak izan ziren moduan, baina, prinsipioz, neurri guzti horiek, apurtzen ari dira, internetu buruz, geneukan irudia eta internetekin genezkan espektatibak. Hori aurre egiteko orduan, bi planteamiento etortzen ari dira. Bata ikuspegi ekonomikotik, enpresa horiek oligopolio bihurtu dire, teorian kompetentzia apurtzen ari dira, eta hainbat neurri hasi dira hartzen horien aurka alde batetik Europan, gutxiago estatu batuetan. Ikuspegi diferentetatik hasi dira planteatzen, egoera horri aurre egiteko behar. Ikuspegi politiko-ideologikotik, jakina, interneten kontrol hori oso kaltegarria da azkenean Europa eta estatu batuentzat. Ikuspegi ekonomikotik, merkatu hori, sektori hori, horren dinamismoa mantentzeko beharrezko txata hartzen dalako horreteko lehia egotia. Eta lehia ez badago, kontrol publiko egotia da. Eta badago beste eztabaida bat horrekin lotuta Europan bertan, behin eta berreiz, Europako herrialdetan planteatzen ari dela, zer gertatu dan Europan, zergatik mundu guztian nolabiteko lasterketa jarri da martzan sare sozialen sektorean kontrolatzeko edo bintzat parte hartzeko, leku guztietan Europa kendut. Hau da, argi dago, estatu batuetan hor sortu dan eta lortu dan kontrola, baina, mendebaldetik kanpo, leku guztietan dira aleginak sektore horietan sartzeko eta presentzia bat izateko. Eta alegin oso sendoak, bai Txinan, bai Errusian, bai Indian, eta nun ezakit, Europan. Eta oso zaila da ulertzea hori zergatik. Ez da kontu ezagutzaren kontu bat, ez da aurralpen teknologiko kontu bat. Ikusoi teknologio batetik nahiko egitura errazakil. Ezkenean da finanziazioaren kontua, eta horrek finanziazio horren atzean, badakigu funts politikoak, funts publikoak egon direla, bide batetik edo estetik bide batuta, eta orduan badakigu azkenean, sare sozial horiek martan jartzeanera, borondate politikoaren kontua. Eta kontua da, zergatik Europan ez da egon borondate politiko hori. Eta, azkenean horren atzean agertzen da interpretazio logikoena, eta iaia bakarra da, azkenean Europa jarraitu duela urte guzti hauetan estatu batuen mente. Eta etengabe gabizit egiten Europanen egitura politikoa buruz, Europa batasunari buruz, Europa Banko Zentrala, baina argi dago hor, sakonean estatu batuetatik kontrolatu dire Europaren ibilbidearen klabe nagusienak. Eta estatu batuentzat ez zaren batere interesgarria Europan sare sozial alternatiboak martxak jartzea, eta ez bila sortu. Eta orduan neurri batean horrek oso lagungarria dalako Europa estatu batuen kontrolaren pean mantentzeko. Eta trizia da, baina oso ondorio nabaria eta argia da.
Bueno, horixe gaurko bigarrena eta Europar Batasuna aipatu duzu, beraz egingo dugu salto azkar batean gaurko azken gaira, Adrian. Europar Batasuneko bono sozialen ingurukoak ere badituzulako eskuartean gaurkoan? Bai, lehenengo aldiz, Europar Batasunean martxan jartzen ari dira bonuen jaurtipenak. Teorian COVID-19 aurre egiteko neurrien artean, behin-behineko neurri moduan, 100.000 milioiko jaurtipena izango da, bono sozial moduan. Saltuko direna, baina, lez hori da, igual salantzan jarri behar dugun lehenengo kontzeptua. Bono sozialak, bono berdea, horrelako kontzeptuak azken urteotan etengabe manejatzen direla, baina azkenean gero erabiltzen dira edozein gauzetarako. Eta badakigu azkenean honen atzean ziurrazki dago nolabait salto estrategiko bat, jauzi estrategiko bat emon nahi izatea batasun ekonomiko. Zurezki hau pandemiarena izan daike aintzaki bat, baina oso momentu kritikoan dago Europar Batasuna, behin resuma batua urten da, estatu batuekiko harremanak egoera oso kritikoan dagoz, hor, mendebaldeko oligarkian dauden bi fakzinoen arabera bananduta, fakzino nolabait finanzieroa nagusia da ondinoa Europan, eta burrukan dago estatu batuetan, Trumpek irabazten badau, Trumpek ordezkatzen dago nolabait fakzino industrialista, nazionalista, eta iaia gerra zibilian dagoz fakzino bilak, ez? Egoera hori mantentzen, estatu batuetan mantentzen den bitartean, estatu batuekiko apurketa oso nabaria izango da, orduan, Europak zeo zer egiteko, behintzat, etorkizun bat diseinatzeko gai izan behar da, eta momentu honetan indar batzuk mugitzen ari batez be Alemanian, ziurtatzeko zeo zer hasi behar gara lotzen, behintzat gure merkatuak ez galteko. Europa oroar oso importantia da Alemaniarentzat merkatu moduan. Badakigu Alemaniako merkatuak ekin gertatzen da gutxi gorbera Txinaren merkaturekin gertatzen da. Hau da oso ekonomiak desorekatuak direla, entzat esportazioak oso importantiak direla, baina modu desproportzionatua. Askotan esaten da Alemanian, gehiek esportazioekin duten meinpeko zan diegia dela, baina gora horretan, eure behar dabeiz inguruko merkatuak, batez be Europako merkatuak, euren produktuak, eta euren zerbitzuak saltzeko, eta egoria hori mantentzen den bitartean, ezin nahi arriskatu Europaren apurketa bat. Ikustu dugu zer gertatzen da, hauekin, baina, badago beste faktore bat, zalantzan jarri behar da. Bono horiek ez dira merkatuan salduko. Bono horiek nok erosiko dago, Europako Banko Zentrala, betiko moduan. Gazodiruz berriro betiko dinamikarekin, arazo guztiak eta erronka guztiak konpondu nahian, imprentari lan emoten. Eta, hori da azkenian momentu horretan dekogune erronka, beste arazo baten aurrean, berri ere, edapen monetarioa, azkenian Europako Banko Zentralaren edapen monetarioa, hau da, dirua utzetik sortzen, hori da beti biderik errazena, eta logiko izan nahi neurri batean, krisi baten aurrean, abiapuntoa ez bazan izango, Europan dekoguna, hau da, guzti zorpetuta gagozala, neurri handi batean, etengabe ibilegarelako dinamika horretan, eta bai urte horretan, eta bai urte honetan, gauza bardinak egiten. Zor gehiago eta zor gehiago eta zor gehiago. Baina, ikusiko dugu azkenian, datorren urtean zer gertatzen da, pandemiari aurre egiteko neurri zoiko horiek amaitzen diren, eta bentsa zein dan horren ondorio gertatzen dan panorama, jakiteko gortik aurrera neurri daitezke, egiturazko arazo
hoiei be aurrekita azteko. Ba, horrengoz, horixe itxura berdina duela, aipatzen zenuen bezala, baina joango gara ikusten eta hitz egiten gaiaren inguruan ere. Honekin amaituko dugu gaurkoa, 5 gutxi ditugulako, beraz, Adrià Zelaia Kaizenterretik, eskerrik asko beti bezala, astero hainbeste gai zebrabidera ere ekartzeagatik, ere hitz egingo dugu datorren aste artean berriro ere, beraz, ondo ibili bitartean. Eskerrik asko, Adrià, hurrengora arte. Ondo Maialen, eskerrik asko zuei. Ondo segi, agur. Bueno, lagunok, hau da guztia gaurkoz. Badakizue saio hau Bizkaiko Foraldundiaren laguntzarekin eta Arrosa Irratisarearen laguntzarekin ere gauzatzen dugula. Mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte.